Bai, erregio krisia dau. Bai, hemen Franco garaian danak eliza betetzen ziren dana. Herri txikiotan eliza joaten zen ikitzen inorre, eh? Gero, Franco ondoren, torri daren askatasuna eta torri danen Europako kultura ba, hau dana hemen sartu zanen da, bueno, sartu zen ze paso da. Goiti bera torri da, eh? Orduan, erregioa gauza bada, fedea beste gauza bada, eh? Fedea da, Jesukristukoan ondo oinarrituta egotea, eta hori sobrarezken duen ondo lortu, Franco garaian, horregatik gero, haize bolara atorrianen, haize hotzak, danak, jaman ditu.